igual bitxikiri bat kontatuko txuet. Orain dela urte asko, 1976an, ospatu zen Mañarian Kirikinoren mendeurrena. Eta momentu hartan, Gerediagak enkargatu zion Vicente Larreari eskultura bat egiteko, eta eskultura hori gero oparitu, edo gantza egin zioten Mañariko udaletxeari, eta horri esker hor dago. Pentsetan dut orokorrien Euskal Herrixen, ez bakarri Durangaldien, ez dugula benetan baloratzen dekogune. Hausnartzeko ebe bada zelan nire laguntaldie jaixo eta hasi izendan eskola euskaldun baten, inguru euskaldun baten, eta apur bat galdute dau edo dekie edo dekogu geurie. Altxor asko daukaguz, baina bat azpimarratzekotan, azpimarratuko nuke Durangaldekoak ekintzailetza gara. Eta sarritan ez diogu gure buruari ere aitortzen, gainera badokagu pertenentzia zentzu hori ere, Bagaranor, eta Bagaranor hori gainera erakustiana izaten dugu. Orduan, nik uste dut ekintzailetza horrek Gerediaga eta beste hainbat ekimen ekarri gaituela gaur egun garena horretara, eta horrela jarraitu beharko dugu. Altxorra niretzat da hizkuntzia. Nik uste dut gaztetxik diela, niretzat igual ondare arluen, zentzu akademiko batean, edo ez dienak, ez dotzegu behar besteko garrantzixe emoten, ez? Ondare jardunaldiak, nik uste dut, historia zaletasuna herrixari pasatzeko modu badala, ez? Kriston alegina itxen da batez ere nire ustez ondare inmateriala salaratzeko. Ondare inmateriala purtso bat horrek gauzak, adibidez, ezpatadantzari eguna, ez dala ezer fizikoe etxe bat moduen, ondare arkitektoniko edo dana, eraikin bat errez ikusten da, baina ezpatadantzari egun eta olako gauzak ez badugu apurtxo bat inguruen zaintzen, apurka-apurte galdu egingo ziren, gelituko ziren, grabazinuek eta olako gauzak gelituko ziren. Ezpatadantzak esango nuke Durangaldien, nortasun bat edo baldin badau Durangaldien, nortasun horren partetxo bat badala, parte txikixe izen dabe, parte bat badala ezpatadantzie. Eta nortasun hori edo nortasunen partetxo hori aldarrikatze aldera, egin lehenengo hausia da plazara atara, dantzie bera. Plaza honetan, egiten ziren garai baten, inguru guztiko erromeriarik handienak. Nik esango nuke, Durangaldeko erromeriak indartu behar direla. Gabriel Aristide Salvadoren badauzela ama biharri tente da hor herri ordezkaritza edo beteta bela simbolismo horren. Eta harri eta herri horte gertu. Zer da, zure ustez, zure izaera definitzen daben zozer. Hori kendu ezkero, zu izeten jarraituko zendun. Eta hori bardinein, baina zure esperientzia pertsonalien berbain biherrien, orokorrien gizarte osuek dekonan. Osea da, zure identitatea adierazten daben hori. Eragiteko izenen biko da, edo biko da, bai personak eta bai taldiek, Pinidaigun Gerediaga elkartie, edo eskualdie, edo eskualdeko biztanliek, autokonstientzia bat zeozer garela. Eta hortik aurrera eragin gure kasuen, Geredizan kasuen, da eragin ikerketan, zabalkundien, materialen bilketan,
Eta horretan guztien gainera modu aldanik eta kolektibo hauen, ze herri jakintzie herritarrengan dagoen elementu bada. Orduen, eraginda, 60 urtien geredizaken jabena, ezta?